Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, apostoluen arkaitz sendoaren gainean eraiki zeruen eliza, eta ez duzu behin ere utziko. Erioaren indarrak nagusi dakizkion, Leon aita santuaren otoitzari esker, zaindu ezazu beti zure egian tinko eta pakean iraunkor, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak legiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, Levitarrek ez dute ondare zatiri gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak aizeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Kupibera da jauna eta errukiorra, beranta serre eta guztiz onbera. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Ona da jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik gaintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, ezinbestekoa da munduan galbidea gertatzea, baina doakabea inoren sinismena galbidean jartzen duena. Hobe luke errotarria lepotik lotu eta itsasora botako balute. Txiki hauetakoren bat galbidean jartzea baino. Ibili kontuz zure senideak pekatu egiten badu, egiozu haserre, eta damutzen bada barkatu. Eta egunean 7 aldiz zure kontra pekatu egiten badu, eta 7 aldiz etortzen bazaizu damudut esanez barkatu. Apostoluek esan zioten jaunari, haunditu sinismena gugan. Jaunak erantzun zien, sinismena bazenuten, mostaza hazia bezain txikia izanik ere, piku ondo honi atera hortik eta landatu itsasoan esango zeniokete, eta obeditu egingo lizueke. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, San Leon handia, Leon lehenengoa, ari gara ospatzen, une honetan 14. daukagu, aita santu bezala, eta gaurkoan lehenengoa, lehenengo aldiz izen hori aukeratu zuen aita santua ari gara ospatzen. 5. mendekoa, famatua egin zen, garai hartan Atila aiatu zelako unoekin eta lortu zuelako Erroma pakean uztea. Hitzen bidez, diplomaziaren bidez, esan genezake, eta baita ere izugarrizko adorea jarriz. Garai hartako autoridade guztiak, autoridade zibilek esan nahi nuke, harrituta gelditu ziren, danak ikaratuta zeuden, eta aita santuak alako pertsonalidade berezi batekin aurre egin zion egoerari, eta lortu zuen Atilak pakean uztea Erroma. Handik urte batzutara beste oitako tribu bat, bandaloak edo aiatu ziren, eta lortu zuen jendearen bizitza errespetatzea, nahiz eta lapurreta handia egin, baina lortu zuen baita ere negoziazioaren bidez, alako esan genezake, minimizatzea kalteak. Horrekin ulertzen ematen digu zen olako talante eduki zuen. Bestaldetik ere, teologian oso importante izan duzan. Hain zuzen ere, berak bateratu zituelako dogma trinitarioa eta kristologikoa.
Alde batetik, garai hartan bestelako terminologia erabiltzen zen, bat ekialdean, bestea mendebaldean, batzuk modu batera esaten zuten, beste batzuk bestera, eta berak nolabait unifikatu zuen. Gero Kaltzedoniako kontzilioak, 451 urtean, hain zuzen ere, kristau guztiontzako nahita nahiezkoa bezala definitu zuena. Esanez, jainkoa dela, 3 pertsona, baino natura bakarra. Eta Jesu Kristorengan arki dezakegula pertsona bakarra, jainkozko bigarrena, baino 2 natura ezberdin, jainkozkoa eta gizakiarena. Horregatik, modu hortan, berak idatzitako Flavianori zuzendutako tomuan, hortxe adierazi zuen hori, gero Kaltzedoniak nolabait ere unifikatuko zuena eta definituko zuena. Gaurkoan eskatzen diogu, bere peak eduki zuen, esan genezake fede sakon hori, eta batez ere gizarteari laguntzeko eduki zuen borondate horretatik guri ere eman dezaigula. Opari gai hauek aurkeztean apalik eskatzen dizugu jauna, egiozu argi bihotzonez zure elizari, zure hartaldea mundu guztian ugaritu eta sendo dadin, eta hartzaileak zure gidaritzapean zure gogoko izan daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaran dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, jaita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna, zure salbaben asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiegin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatu da jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio gontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta edan guztio gontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere odigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte hau dugu berriona. Horregatik jauna, zure semean heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon,
gure aita santu eta gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dogatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure rukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zure dezuerregetza, zuriak ospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Egin dezagun otoitz. Gida ezazu jauna maitasunez, mai santu honetan indar berritzen duzun Eliza. Zuk esku sendoa zerabanik, gero eta askatasun handiagoa izan eta fede betean zintzo iraundezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.